asko galdetu die, aber nolatan zerainen itsasoi buruzko erakusketa bat. Esan 16. menden, Gipuzkoak bere garrantzia izan zola, bere evoluzion itsasoi esker, baina itsasoi izan zala, Gipuzkoan, bai kostan, baina baita ere barrukalde hontan, zegoen mugimendu bati esker. Hemen, burdina zeon, burdingintzan lan egiten zen, gazta zeon, sagarra zeon, sagardoa ikeko, eta gero ikusiko dugu ze garrantzia zen sagardoak itsasoan, eta horri esker, bere garrantzia izan zen 16. menden, eta proiektu honekin zerainek bide lagun hartu ditu Igartu Beiti eta Albaola elkartea. 3 hankak ditu proiektu honek, alde batetik gaur inauguratzen dugun erakusketa hau, webgune bat ere ipini dugu martxan, guiltsasoa.com. Nahi dugu gizarteak ere proiektu honetan parte hartu, eta bai bideoak, argazkiak, proiektuan zehar joaten direnak sortzen, artxibo horretan gehitu, ezta? Badago Batelaren bidea proiektu bat, horrekin hasi ginen hasiera batean 3 kultura ekimen lanea. Eta gauza da, nahi dugula San Juan Naoaren batel laguntzailea edo horren erreplika bat sortzea Gipuzkoa osoan zehar, ezta? Gipuzkoa osoa zeharkatuko luke, geldiuneak eginez, Gipuzkoako barnealdeko, zein kostaldeko herrietan, eta bertan, artisauek erakutsiko lukete, ontzigintzaren lan prozesu guztia. Pasean lan egiten dugu, Euskal Herriko aspaldiko garaietako itsasontziak eraikitzen ditugu. Aspaldidanik itsasontzi hauek eraikitzen ari ginela, konturatzen ginen baliabideak hemen zeudela, lehorrean, kostaldetikan urrun. Egun aukera izan genuen egitasmo hau aurkezteko Koldo Mitxelenan Donostian, eta hor sekulako harridura sortu zuen kazetarien artean. Esaten zuten, eta nolatan, hemen zerainen horrelako itsas erakusketa bat. Eta gauza da, oraindik lan handia daukagu, gure historia ezagutzeko, eta ez dugu Gipuzkoako historia behar bezala ezagutuko ez baldin badegu historia hori itsasoarekin eduki dugun harremanarekin lotzen. Gure aldarrikapena da, eta hain zuzen erakusketa honen bidez, guretzat erakusketa hau tresna bat da, orain arteko klitxe horiek iraultzeko. Historiaren berreskuratzea eta ez zuzen itsasoa honeaino ekartzea ere.